Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Arratsaldeon guztiei eta ongi etorri beste behin ere Euskal City saio berri batera. Gaurkoan, gurekin bi gonbidatu berezi izango ditugu, Mas eta Brian. Hainbat gai interesgarrien inguruan aritzeaz gain, haien elkarteari buruz edo loratuz lotu elkarteari buruz hitz egingo digute. Nor diren ezagutu nahi alduzue? Ez galdu aukera. Kaixo, nire izena Brian Artemas Beres da, Hernanitik nator, eta gizarteratzea ikasi dudan arren, oraintxe taberna baten nabil lanean, erten nago, eta oraintxe bilar hasiko naiz Egipto elkarte batean lan egiten, DBH-ko klaseak ematen. Ni Mas Elizalde naiz, 20 urte ditut, ikasi dut gizarteratzea, baina lan egiten dut Eroskin, eta herria Sorauren. Kaixo. Kaixo. Ni Mas naiz, eta zu? Brian. Bai, ikasten duzu, lan egiten duzu? Gizarteratzea bukatu nu, eta guen tabernan egiten nago lana, eta Egipto elkarte batean DBH-ko klaseak ematen. Ez bai. Ni ere gizarteratzea ikasten nun, ja bukatu dut, eta bain Eroskin nago lanean. Zenbat urte dituzu? 20, eta zu? 24. Zuena. Eta non guztia? Ni Soraurengoa, eta zu? Hernani. Onda? Euskaldun zarra, beti danik egiten dudana lagunekin, batez ere lagunekin, ikasketetan, lanean, pixkaretik. Zukan. Hernanik euskalkian esango nuke. Bai, posiblea. Zaharra, baina berez orain dela pare bat urte hasi naiz benetan euskaraz egiten, eta normalean lagunekin edo lanean egiten dut. Zuka eta, etor pixkat mixtoa, ez egiten dut horeretako euskalkia eta batua hor pixkat. Ezen da, gazteok bai badakigula euskaraz, gehienok, baina normalean egiten dugu erdaraz. Mas eta Brian ongi etorriak. Eskerrik asko. Zer moduz? Ondo. Ondo, bai. Hernanitik eta Soraurenetik etorri zarete. Lehenengo atalean eskatuko dizuet hain zuzen ere, zuen herrien inguruan pixka bat solastea, ea antzekotasunik topatzen duzuen, edo... Eta horretarako, hemen mahai gainean utziko dizkizuet, jorratu ditzazkezuen hainbat. Gai, orduan hasi nahi duzuen dudan. Bai? Hasten ez? Herritarren arteko harremanak, giroa lagunak. Giro ona dakagu gure artean, ez? Herri txiki-txikia garen denez, denok ezagutzen dugu elkar, orduan nahiko erraza da norbait topatzea zerbait hartzeko tabernan edo, orduan nahiko ona, giro ona. Eta Hernanin? Euskal Herri osoko gizarte plantamendua bezala beti kuadrillan mugitzea. Eta azkenean, kuadrilla zakana pixka bakarrik gelditzea ez, isolatuta. Herria oso handia ere ez, esango nuke, baina txikia ere ez. Orduan, azkenean kuadrilla dakazu edo bakarrik gelditzea. Baina beste guztiak ez dituzu azkenean mistaz. Orduan, zoz errin dezakezu. Eta azkenean, kompetizio handia, ikastolen artikoa. Claro, eske... Sorauren ez dago ikastolarik ez da zer orduan errazagoa da. Ez daleke, gurean lau daude. Jo, lau? Lau. Asko. Bai, orduan azkenean kompetizioa oso handia. Bai. Hartuko dut beste bat. Euskararen erabilera herrian, auzoan, lagun artean. Hernanien oso altua da. Erabilera guztizkoa esango nuke. Bagaude pertsonak ezakitena euskeraz. Azkenean bere garaian ezin izan zuterako ikasi edo kanpotik andatu zelako. Baina orokorrean oso giro euskalduna dago bizitzea euskera.
Soraurenen egia esan, gazteok bai badakigula gehienok, baina egia esan jende heldua taula askok ez dakite, orduan ez da asko erabiltzen euskara. Pena da, baina, bueno, hor goaz. Eta komertziota, jote zeaten, Ez daude komertzerik ez da zer, bakarrik dago taberna eta han lan egiten dutenak ez dakite euskaraz. Orduan, bai, lagunen artean bai, baina gazteok bakarrik. Pena bat. Bakoitzaren zaletasuna garatzeko aukerarik duzu herrian auzoan? Ez dakit. Berriz ere, Sorauren bada herri oso txikia, orduan ezen dugu asko egin. Bai, palan aritu, ibaian egon eta mendiragun, listo. Oso desberdina, ranin taldeak daude edozein kirola, zaletasun, edozer iteko egia esan. Denetik dago, denetik. Zara, okexai. Bueno, azkenekoa emango diet. Galdera librea. Ez dakit, galdetu nahi duzu zerbait? Zete korritzen. Zingo zenuke, euskara nerabila pixka gustatzeko? Agian euskaltegi bat jarri edo euskara emateko klaseak eman edo zerbait. Azkenean, uste dut, badago jendea nahi duela, baina ezin duena jun Iruñara edo kotxerik ez dakalako. Ez daude bitartekoik. Hoi da, orduan egin zerbait, ez? Ez dakit, zerbait, lantzeko. Eta, Hernanitik ez dakit ze galdetu, ez dut ezagutzen. Nik Hernanin ere ingo nukena da, leku publiko da, adiez, bazakite, dendetan eta tabernetan eta iruditzen ez oso garrantzitsua han bertan lan egiteko euskara jaktia. Ja, baina orduan kanpotik etortzen den jendea edo ez dakina... Bertuta Marko Loke euskaraz ikastia. Ja, baina pixkat arrotza, ez? Iruditzen zait behintzat. Espainiatzea joango ez bali mankazu berdera. Zezolo ningo. Bai, hori egia da. Bueno, ez dakit. Pixkat zaila ikusten dut, egia esan. Bai, zaila bada bai. Bueno. Zaila bai. Nuke jakengo esaten egia esan. Ondartza. Ez, instrumentik ez dut jotzen, oza, nera bilizia. Eta musika batez ere ertaldu nahi esan. Kirora nahi ego. Ez dakit. Agian maialen lujanbio, baina... Mendia. Berez jotzen duen oboea, gitarra ikasten ari naiz, eta musika denetarik egia esan, irakurtzea. Mas, montatuko zenuke orduan Soraurenen euskaltegia. Bai, zergatik ez. Zergatik ez. Ja. Beharko balitz. Ez, nahiko desberdinak ez, bi herriak ere nabaritu da, ez? Bai. Begira, orain, bigarren atalari ekiteko hemen 3 gai jarriko dizkizuet mahai gainean, orduan bati ekin eta horrek irakurrita zer sortzen dizuen, zer iradokitzen dizuen, zer mugitzen dizuen, nahi badigu ze partekatu, primeran. Ados. Niretzat hau, Bai, ados nago. Genero... Berdintasuna. Bueno, feminismoko etapa edo esan dezakegu oso pilpilean dagoela, ez, gaur egon. Baina oraindikan iteko asko dagoela. Bai, azkenean feminismo kontuan badago bide asko, ez? Badaude bide asko juteko eta, momentu hortan terfak badaude hor gogor eta, nire burua adibidez transfeminista bezala ikusten dut, zen iba naiz trans pertsona bat, orduan, karo, ez dut beste modu batera ikusiko, ez? Baina genero berdintasuna lantzea oso garrantzitsua ikusten dut, nire pertsonalki zer ikusten dudan, ez? Zer bizitzen dudan, nagatik, eta hoi, ezagitzu ze uste duzun. Bai, guztiz dagoz, no? Gaude momentu batean berdintasunekin gaudela, ez? Orokorrean beti lanean, baina era berean beti goien daude, ez?
eta ateratzen dira gorrotozko diskurtso legitimatuak azkenean. Legitimatuak baino gehiago legalak, ez? Eta horregatik uste oso garrantzitsua diala ikastaroak ematea, formakuntzak eskaintzea, elkartei indarra ematea. Bai, ja, azkenean garrantzitsua da informazioa ematia, ez? Bai feminismo kontuan, bai beste kontuetan, ez? Baina adibidez, niretzat super garrantzitsua da diskurtsotan taula ez bakarrik begiratzea emakumearen papera. Bai, baizik eta jendartearen papera, ez? Adibidez, beti ikuspuntua jartzen dugu emakumean, eta normala da, osea, ez? Baina, uste ere jarri beharko genukela, bai, gizonetan, bai transpertsonetan. Ze azkenean, hasten dugu beste bizi modu batzuk. Deseraiki azkenean. Bai, hoi da. Ikasi dugun guztia deseraiki eta genero sistemarekin pixka puskatu. Hoi da. Ez? Esango genuke. Eta hortik bidea ireki transpertsonei. Adibidez. Idea bat izango litzake. Bai, eta ez dakit, eske lantzeko hori, adibidez, elkarteak eraiki ez? Ben elkarteak esango nuke oso orokorrizatua daudela LGTBI mundu guztira, ez, azkenean. Eta beti gaudela gay, lesbiana eta hori oso ondo dago, ez, baina igual iritsi dela garaia pixkat hori zabaltzeko eta dibertsitate handiago batera zabaltzeko, ez? Bai, ados nago. Eta beti gaudela, ez, umeak, transnerabeak, baina badaudela helduak, ez? Eta askoz zailagoa daudela, azkenean. Bai, adibidez, transpertsonentzat, gazteak direnak, badago naizen, badela oso ezaguna, baina helduentzat adibidez ez dut ezagutzen nola zerbait juteko edo galdetzeko, informazioa bilatzeko, ez? Zagit. Bai, handikan esango nuke asko itoko daula. Bai, ni baita, baina ez dakit, eske azkenean, informazio asko badago, ez, ematen ari da orain, baina informazio hori ere galtzen da. Galtzen da, baina eske gero ere ematen zaio, jendeak hartzen du, eta ateratzen dituzte ideia batzuk, batzutan ez direla oso egokiak, ez? Adibidez. Baina estereotipoak azkenean. Bai, baina, ni ikusten dut gehiago, adibidez. Umea zarenean, ez bazarera transbesala deratzen, ja ezin zehal atera. Ez heldutasunean, ez da ezer, ez? Eta hori ez da egia. Osea, badago jende asko, 20 urterekin, 40 urterekin, 80 urterekin ateratzen dana, eta transak bai edo bai. Eta oso pipila dagoen gaia izan arren azkenean ez izan gutza oso handia, ez? Jotezia leku batea, zakizten papera itea eta azkenean ikustea guain dikan asko egiteko dagoela, ez? Zakatele dike gaiaz, eta formakuntza falta oso altua gara, batez ere ezkontza mailan esango nuke. Bai, nik ere uste dut. Adibidez, nahi klaseetan ez diate inoiz hitzein transexualitateari buruz. Bai, hitzein diate feminismo kontutaz, baina oso gutxi. Eta gero ja sexualitatea beste kontu bat, ez? Hor bai, cis-hetero kontu horretan, bai, baina bestela deus ez. Eta askotan ez, transpertsona izan da, zakizu oso non kokatu zure burua, ez? Feminismo marroan zaude, ez? Edo ez, karo, eske hor dago koska. Kontzaitezke baiek sortze dute, antolatzen dituzte manifestazioa, gaizki ikusia dago, ez? Karo, eske, adibidez, bai, esaten dute, emakume transak baiz, emakumeak dira, eta hori argi dago, baina gero mutil transekin ze gertatzen da, ez? Non sartzen geha, edo, eta hor dago kontu bat, batzutan esaten dutela baietz, baina beste batzutan ezetz, da espazio ez mixtoa, baina mixtoa, eta gero lehen esaten nuna, ez? Korronten... Feminismoan arabera, batzutan sartzen izan, beste batzutan ez. Hoi da, hor nuna pixkat, lio. Eta niretzat ebidez, feminismoan bai edo bai sartu behar da transidentitateak, ze azkenean
sistema horrekin apurtzen dugu denbora guztian, orduan, justo... Tisetero patriarkala. Hoi da, orduan, ezakit. Hezkuntzan ere hori eman beharko zan, eta azaldu, feminismo historia, ze korronte dauden, eta gero, pixkat, trans inguruko kontuak ere hor sartu. Eta bai, Gizartea aldatzeko hezkuntzatik hasi behar da. Hoi da, hoi da. Bai, bila gustatzen zait. Peña eskola jo ginean. Bai, gustoko dut, eta azkenekoa, ez dakit, Baionara jo nintzen. Bai. Bueno, Bikote, orduan hezkuntzan dago gakoa zuen ustez. Bai. Pixka bat ez hortik aldatu beharko litzateke. Uste duzue hezkuntza hainbeste aldatuko dela edo ezagutuko dugula hezkuntza hain ireki bat puntu horretaraino? Zagit, beti positibo izan behar da ez. Pentsatu behar da baietz. Edo saiatu behar da. Bai, bentsat gure aldetik beti saiatuko beha. Hori da. Bueno, hemen beste hiru gai jartzen dizkizuet, gai hauek, pixka bat zehatzagoak dira, eta orduan nahi baduzue baten bat aukeratu ere, eta berdin. Eskerrik asko. Zuk aukeratu. Amatasuna, aitatasuna, familia eredua. Venga, Bai, gustuko? Bai. Bueno, lehenak egin pixkat ilatuz esango nuke azkenean familia eredua beti berdina dira ez, ego behintzat saltzen diana. Aita, ama, semia, alaba, eta txakurra. Edo katu da. Normalean, etxetxo hortan, jartinakin. Bai, esan bai. Eta azkondu martzea. Bai, gero... Bueno, oain ikusten dira modelo ezberdinak, ez? Osea, ikusten da beste ereduak. Ez dakit, adibidez, familia monomarentala eta hola, euskaraz ez dakit nola esaten da. Bai, azkenean bakarrik da hola, ez ama baino... Bai, ohikoagoa da, ez? Igual, ama bakarrik ikustea baino, eta bakarrik ikustea ume batekin igual ez da ohikoa maindikan. Ja, izan daiteke, ez dakit. Handikan manaketan, ez? Zeinek eramateu umea etxea, ez? Zeinek editzea guztoia gien azkenean. Bai. Normalian, beti ama. Bai, baina adibidez gero, uste gero badagoela arazo bat, ez, gizartean horrekin. Ze uste dela errazagoa edukitzea umea emakumea izan da, gizona izan da baino. Eta ez bakarrik aurduan geratu galtzarelako edo lo que sea, baizik eta sistemak laguntzen duelako gehiago. Adibidez, norbait adoptatzeko, nire ustez, ez dakit, baina uste ematen dietela erraztasun gehiago emakumei gizonezkoei baino. Bai, ados no. Azkenean gizarte hola sortua nago, ez? Zakit, oain dela urte asko. Azkenean emakumea dia inbar dutena zaindu, umeak euki, eta hori da bere bizitza, ez? Gizonak inbar du bizitzaz gozatu eta lana egin. Eta azkenean uste sistema hori oso ondo ikustea pertsona transetan, ez? Nola ite duten motivazioa, eta orduan inbar dezutena da guztu, ez? Umeak ez izateko. Azkenean oso bideratua daola puntu hortatik, hobentzat hori da nire ikuspegia. Bai, gero, adibidez, ikusten da, ez? Emakume trans baten, batek esaten badu, ni transa naiz, emakumea naiz, eta hormonak hartu nahi ditut, esaten diete askotan, ez? Nahi badezu, esperma kongelatu aldezu, izoztu aldezu, edo ez, zure erabakia. Baina gizon transetan askotan ez da lehenik esaten, ez? Ez aukera hori eskaintzen, ez? Hori da. Eta azkenean emateko pertsona horiei martzaiena eskubide hori moztu, ez? Kendu. Nahi zuen egitezu, baina nik eskaintzen dizut azkenean askotan, ez? Medikutatik egitezutena bide hortatik bideratu. Bai, eta beldurra sartu baita, ez? Piskat... Ez badezu egin nahi, hoberena da, zure osasunangatik da. Bai, gero zailtasunak izan aldituzu, ze, karo, betikoak, orduan. Bai, baina hortarako egin behar dugu lanketa handi bat gu geuk, ez, gure buruarekin esateko, bale, ni prest nago hontarako, eta, karo, baldin badago mediku bat, esaten, hoberena hori dala. Usten duzu, ez, esaten duzu, agian ez, badaude beste
modu batzuk izateko, ez? Azkenean, eta baita azkenean gizartea osatuan bezala plantatzezu, bale, ni oso argi dakat umean edetera, eta nik izan edetera. Jode, baina, zesan gaute bestiak. Hoi da. Baina, zigur sentituko naiz nire buruakin? Ikusten naiz ni aurdu. Karo. Ze horre ere sartzen da pixkat disforia, ez? Bai, Esaten dena, ez. eta, klaro, ikusten dugu supernormal emakume bat aurdun egotea, baina gizon bat, itzuraz gizon bat dana, ez? Estereotip, kanon horretan sartzen dana, baina aurdun dagoela. Ez? Bai, garrako noendikan zane mintzaten ohikoa, bertatu jala, kasu bat emat, baina ez dara ohikoa, ez? Eta zaude laguntzak hortak horrez. Ez, deus ez. Eta zakizu ze puntutan, medikoak ere lagunduko izute, ez? Ze baldintzak egongo ja. Bai. Ze eskuide izango dituzu, aita bezala ere. Azkenean amatatasuna askoz ohikoagoa da, ez? Baina aitatasuna zagagoa egin. Lanetan behintzat ez dagoen beste eskuide, oendikan. Ja. Orduan, zaitasunak izango dituzuela. Bai. Eta gero, zure bikotarengan duen erreperkusioa, ez? Bai. Bueno, bikotea baldin baduzu, klaro. Baina, adibidez, emakume batekin baldin bat zaude eta zu aurdun geratu nahi baduzu, zeatik, osea, jendeak galdetuko du, ez? Zeatik? Zuk eta ez bestea. Karo, eta hor ja hasten da, ez? Agian emakumeak badu zerbait, edo agian emakumea ere transa da, mutila da, eta, bueno, en fin, jendeak egiten ditu gauza batzuk bere buruan, ez? Diala denbora guztian destruktiboak, eta... Bai, dema guztien, ez? Bakarrik jaurrekin guztiarekin, azkenean orientazioakin ere, bakarriakin egotagatik. Bai. Ez izangoa, ez dakize. Pero igual mutila baino keo barrutikan ez, guztia, ez dakite, bakuntza inguzun, ez? Bai. Igual ezago ziur, esan donaz. Para atentzia deitzeko da. Bai, bueno, askotan galdetzen dute, ez? Hortaz, ba... Homia izan da ez, abertu egon da nik uste ja izango litzakela. Horrengo lan elkarrezketan. Eta nik ez ziazo galdetuko, aita izango nahizen. Porque igual aurtun gelditzen naiz. Geldituko litzak itxuria. Bai. Ja, eske saia da. Gero, gizartean, ez, ikusten da nola zuzentzen gaituzten, ba, bide batetikan, ez, esan ez, zu familia edukiko duzu, eta zuk ez. Eta justo transpertsonak gehatzen geha hor erdian, beti, eta geha como limbo, de ni familia eduki nahi dut, bale, adoptatu. Bai, baina que horreztasunak ere ez daude. Hoi da. Adoptatzeko. Orduan, gero ere ez, sartzen da adopzioan. Bai, kontraesan pila daude. Bai. Azkenean gizartea bideratzen zaitu, bikota izatea, etxea erostia eta umeak izatea, baina gero ez dituzte laguntzak ematen, umeak izateko. Pixka kontraesan, gizarte kontraesan kor batean bizikia. Bai, denbora guztian, baina eske denbora guztian. Eta gero, esaten dute ez, bai, familia eredu ezberdinak daudela, baina gero egia esan ez dituzte onartzen. Osea, gizarteak ez du onartzen, adibidez, aita jartzeko simple, aita eta ama, baina ume adoptatu bat, adibidez. Jendeak ez du onartzen, zeatik adoptatu duzu, nondik dator ume hori? Betirako izango da ume adoptatua, betirako. A ber, bere umea da, punto, osea, jazta. Eta gero, adibidez, bi ama baldin badaude, eske hor ja. Bai, ikastolan umea hori azkenean ondoriak izango ditu. Bai, eta... Ondoriak jasango ditu. Gainera, ondorio horiek jasoko ditu umeak. Bai, bai. Osea, dela, como beti esaten da, ez? Bai, umeak zaindu behar dira, babestu behar dira, no seke, baina gero, baldin bada, familia edo ezberdintasun bat duela, hor ja ez du importa, ez? Bere ondo izatea edo ez du importa. Ez bere ondo izatea da ama bat izatea eta aita bat izatea. Hoi da, bere... Berez ezberdina izatea bada norma hortatikan ateratzea. Orduan, karo. Eskaita eta ama behar dutzea lanteatzea.
Hernani oso herri irikia da, oso ezkertiarra, oso feminista eta arrazakerian kontra on herri oso potentia. Baina herri guztietan bezala oraindik lan asko egiteko dago. Berdintasunean aldean edo beti berdinen lagundu beharrean, pixkat berdintasun hori lortzea bai politikoki baita ez, azkenean. Politikoki oso banatuta dago eta berdintasun hori lortzea oraindik kostatuko zaigu. Sorauren bada herri oso txikia, baina oso bizia. Osea, beti dakazu norbait palan jokatzeko edo berarekin egoteko. Eta, falta zaio, agian pixkat irekiagoa izatea, ez. Kanpoko jendea etortzen bada, geha pixka bat sekta. Sorauden darrak eta besteak kanpora. Bueno, Max eta Brian, eskerrik asko zuen iritzia partekatzeagatik. Eta gure partetik, azken atalera heldu gara, programa azken atalera, eta orain nik bi hitz erakutsiko dizkizuen nafarrera idatziak, eta ea asmatzen duzuen zer esan duten. Lehenengoa Inezture da, hola, zerbait datorkizue burura hau irakurri ezen gazteraz? Nik ostetan zuen akatela, baina ez nuke jakingo esate. Hola, zer den? 3 aukera emango dizkizuet, bai? Lehenengoa azkurea, bigarrena tximista eta 3. bestela. Bai, hitz hau baztanen erabiltzen dute. Ze izan liteke, azkurea, tximista edo bestela? Bestela, nik esango nuke bestela. Zuk esango zenuke bestela. Zuk ere ala esango zenuke, bai? Ba ez, tximista da. Tximista da, baina ia, bai, zergatik ez? Bueno, ia. Bestela, ez, hola, aipatuta Inezture izan liteke, ez? Inezta ere, ezakit, agian horrelako zerbait izan liteke. Bai? Bigarren hitzarekin hau bigarren hitza dugu eguatxa. Hoi entzuna da, ezakit din. Eguatxa. Eguatxa, uste dute, okerrez banago erronkari aldean erabiltzen dutela. Hori da? Eguatxa, zer izan diteke eguatxa? Zerekin lotuta? Euskal, ez da? Egurra. Bai, edo eguneko zerbait, agian. Eguneko zerbait. Edik ez. 3 aukera emango dizkizuet berriz. Lehenengoa dugu ibaia, bigarrena eguraldi txarra, 3. patxarana. Erronkarin eguatxa, ibaia, eguraldi txarra edo patxarana. Erronkarin egun txarra asko daude. Aizakit. Venga, nik patxarana esango dut. Zuk patxarana uste duzu. Berdina esango nuke, jasean. Brian eta Max adosta dute? Zer sietxe adosta dute nik beti. Zaitezak egiten. Bai, ez oraingoan ez, ibaia da, ibaia esan nahi du, baina esan nahi dut bai, normala ez dakita, ez azkenean ez da egunero entzuten dugu nintzu bat, ez da. Baina, saiatu zarete eta gurera etorri izanagatik eskerrik asko, zure iritza zaretzeagatik eta nahi duzuen arte. Mila esker. Agur. Iritsi gara gaurkoan ere Euskal City saioaren amaierara. Besterik gabe, gure gaurko gonbidatuak eskertuko ditugu, eta haiek ere argi daukate, behintzat bidea lotuta edo elkarrekin eta goruntz edo azaleratzen egin nahi dutela. Eta Anariren kanta batek dioen bezala, erori banaiz ere, gorantz erori naiz.